bagaude ja bukatzen sinposioarekin eta amaituko dugu solasaldi honekin, Karmele Jaio eta Mariluz Esteban dauzkagu gurekin gaur arratsalde honetan. Eta, besterik gabe aurkeztuko dizkizuet idazleak pixka bat, testu inguruan jartzeko, eta gero hasiko dugu elkarrizketarekin edo solasaldi honekin. Karmele Jaio iguren iruipuin liburu, 15 zauri, Zu bezain ahul eta enaiz ni, 4 novela, Amaren eskuak, Musika airean, Aitaren etxea eta Maitasun kapitala, eta poesia liburu bat orain hilak ditugu, argitaratu ditu. Amaren eskuak novelaren ingelesezko itzulpenak, Hermarez Hans, English Pen Translation Award saria jaso zuen, eta Aitaren etxea novelarekin 2019ko Euskadi Literatura saria eta 111 Akademiaren sariak irabazi ditu beste batzuen artean. Bere lanak hainbat hizkuntzatara itzuli dira. Bere ipuinak Best European Fiction 2017 eta Penguin Book of Spanish Short Stories, Penguin Classics eta beste hainbat antologietan argitaratu dira. Amaren eskuak novelan oinarrituta pelikula egin zuen Mireia Gabilondo zuzendariak 2013an, aurkeztu zen Donostiako zinemaldian, eta ekografiaz ipuina antzerkirako moldatu zuen Ramon Barea zuzendariak 2010an. Euskaltzain urgazlea da 2015 urtetik. Eta Mariluz Estebani dagokionez, medikuntza ikasketak bukatu zituen 1993an, EHUn, eta zenbait urtez familia plangintzako mediku gisa lan egin izan zuen. Osasunaren eta generoaren arloko doktoretesia egin zuen, Bartzelonako Unibertsitatean, eta horrek gizarte antropologiara jauzia egitea ahalbidetu zion. 25 urte daramatza Euskal Herriko Unibertsitatean lanean. Bertan, irakaslea eta ikertzailea izateaz gain, AFIT antropologia feminista ikerketa taldea koordinatzen du. Antropologia feminista eta gorputzaren antropologia orloetan burutu ditu bere ikerketa gehienak. Hainbat saiakera idatzi ditu, horien artean, Antropología del cuerpo, Género itinerarios corporales, Identidad y cambio, eta Crítica del pensamiento amoroso, biak Bellaterra Ediciones delakoan argitaratuak. Eta Feminismoa eta politikaren eraldaketak, Lisipen. 3 poesia liburu ere idatziak ditu, Amaren heriotzak libreago egin ninduen, Andrez Zaharraren manifestua eta Aragizko erreformak. 3 Pamiela argitaletxean. Unibertsitate ikasketekin batera Basauriko emakumeen taldean sartu zen, eta gaur egun Maria Enea Basauriko emakumeen etxeko kide da. Beste talde eta ekimen feministetan ere parte hartu du. Eta besterik gabe ongietorriak izan biak, eta eskerrik asko honetortzagatik eta prestatzagatik solasaldi hau egiteko. Eta itzineri pasako diot hitza hasteko. Bai, hasiko naiz galderekin. Ikarriko dut Ana Urkizak 8 unibertso 8 idazle elkarrizketa liburuan Laura Mintegiri egin zion galdera 2006an. Urkizak honako hau galdetu zion Laura Mintegiri. Gizonezkoengandik eta emakumezkoengandik jaso dituzun kritikak ezberdinak izan aldira. Eta Mintegik honako hau erantzun zuen. Orokorrean ez. Batzuk eta besteak bat etorri dira esaten modu serioan tratatu dela maitasuna eta maitemintzea, eta ez dela egin melodrama sentimentaloide eta erromantiko zalea. Bestalde, oso pozgarria da ikustea gero eta gehiago direla idazle gizonezkoak aitortzen dutenak beren lanaren ardatz nagusia maitasuna dela, eta berau izan dela gai nagusitarikoa literaturaren historian zehar. Dena den, emakume baten ahoan beste modu batera entzuten da egitate hori. Emakume batentzat, maitasuna ari dela esatea arriskugarria da oso. Txotxolotzat hartuko zaituzte. Alta, Eider Rodriguezek 2019an argitaratutako idazleen gorputzak saiakeran zuri Karmele egindako elkarrizketaren ostean hurrengo laburpena egin zuen. Halaber, gizona edo emakumea izan, literaturan dohain desberdinak baloratzen direla uste du. Gizonezkoen kasuan, adibidez, samurtasuna baloretzat har daiteken bezala, emakumezkoen kasuan sentiberatasuna infrabalore bat dela uste du. Eta emakumezko idazle bati beti eskatzen zaiola gai potoloak jorratzen ausartzea. Beraz, askorentzat beti egon dira benetako literaturan jorratu beharreko edo aurkitu beharreko gai potolo horiek, gehienetan ikuspegi maskulino batetik ezarriak, eta bigarren mailako gaiak beste aldetik, hots, emakumek jorra ditzaketen eta jorratzen dituzten gaiak. Gaiak eta generoak, autobiografia, intimitatea eta bar. Zuen ustez, gainditu alda aurre iritzi hori, eta zer esan dezakezue honen inguruan?
Bueno, arratsaldeon, eta eskerrik asko hemen egoteagatik, hori bai dela gai potoloa, galdera potoloa, gainditu den, ez dakit, ez naiz, ez dakit, aztertzailea, gaur egun egiten den kritikaren aztertzailea, ez daukat, alako aurrera egin den edo ez, esateko irizpide handirik, baina, esango nuke, duela 20 urte edo 25 urte egiten zen kritikan eta gaur egunekoan agian pausuak nik uste dut eman direla, ez? Eta garai batean idazten zuten emakumeek jasotzen zituzten kritikak oraindik ere zorrotzagoak zirela eta gaur egun baino gehiago zutela kontuan kritikariek emakume zirela, ez? Edo kontuan ezaugarri bezala, hori kontuan zeukatela. Alde batetik, agian, gaur egun ere, emakume kritikari gehiago daudelako ere aldatuko zan kontua, ez? Bai uste dut, aurrera egin bada ere, hor badaudela mantentzen direla gauza batzuk, ez? Eta oraindik ere, aurrera pauso gehiago eman beharko lirateke, balorazio horretan, agian esango nuke, adibidez gaien hautaketan, ez? Batzutan ematen du egon behar dugula defenditzen pixkat edo saiatzen femeninoegi ez izaten, badakigulako femenino hitz horrek dakarrelako debaluazio bat, edo gizartean orokorrean emakumearekin zerikusia duen edo zerk balorazio txikiagoa izango duelako, ez? Eta orduan, nik uste dut hori gaien aukeraketan ere ikusten da, nik hor uste dut bai eman dugula pauso bat aurrera, izan ere, gai batzuk garai batean, agian, garrantzi gutxiago ematen zitzaien gai batzuk, eta ez da kasualitatea, arlo pribatuan gertatutako edo sortzen ziren gaiak zirela, historikoki emakumeen eremua izan den horretatik ateratakoak, horiek balorazio txikiago izan dute eta arlo publikoko gaiak izan dira balorazio handia izan dutenak. Nik uste dut gutxika beste gai horiek ere hartzen ari direla balorazio handiagoa eta zergatik, nik uste dut emakume idazle askok kalitatearekin eta defenditu dituztelako gai horiek, hau da, idatzi dutelako gai horiei buruz, inolako beldurrik gabe, ez? Edo kontuan izan gabe, nola izango diren baloratuak, ez? Ez dakit, egia esan, egun batzutan ikusi dezakezu ere botila beteago, beste batzutan utzago ikusiko duzu, ez da, eta, dena den nik nahi dut sinistu eta aurrera bai egin dela, eta neurri handi batean, emakume idazle batzuk ere bihurtu direlako erreferente, eta ez bakarrik askotan esaten dugu, ez? Neska gazteek behar dituzte emakume ereduak, eta, nik uste dut bihurtu direla erreferente ez bakarrik emakumeentzako, baizik eta gizonentzako ere, eta gizon idazle askonentzako ere, ez? Eta horrek nik uste dut ere eragina izango zuela hoien balorazioan eta kritikan, ez? Arratsaldeon, eta eskerrik asko gonbidapenagatik, pizkat ardura sartzen dute hau, ze batzutan
ideietaz hitz egiten baduzu ondo, baina zure lanaz hitz egiten dozunean batzutan pentsatzen dut asmatzen ditugula liburuak gero, ezta? Hitz egiten dozu, idatzi dozunaz eta esaten dozu, baina idatzi nuenean hau pentsatzen nuen edo gerora egin dut diskurso hau, ezta? Baina, lehenengo galdera honi erantzunez, niri etorri zitzaidan berehala, miren agurmea beri behin entzun niona, berak esaten zuen oraindik ezin dugula emakumeok idatzi sentimentalismotik, ezta? Berak esaten zuen, agian helduko da momentu bat sentimentala jarri gaitezkela, baina momentuz ez, eta, ni iritsi berekoa naiz, ezta? Maitasunaz idatzi daiteke, baina nondik edo ikuspegi kritiko bat edo. Bestetik beti iruditzen zain, nik literatura, esan nahi dute, ikertzaile moduan ez dut kontrolatzen. Gehiago, ez da antropologiara joango naiz, nago beti antropologia eta poesia edo literaturaren artean, maila batean, ez da. Eta pentsatzen dut, batzutan maitasunari buruzko obrak edo diskursoak emakumen aldetik hartzen direla bakarrik maitasunaz hitz egingo balute bezala. Eta nik uste dut pentsatu behar dela maitasuna kasu askotan dela hizkuntza bat. Esan nahi dut maitasunaz, bai literaturan edo ikerketan, edo bai kalean, emakumeok hitz egiten dugunean maitasunaz, edo maitasun harremanez, gaude hitz egiten balioez, bizitzaz, nola ikusten dugu mundua, orduan batzutan hori niri iruditzen zait ikerketa edo motz gelditzen direla, edo kritikak, ez da bakarrik horri begiratu, ez da modu bat bizitzaz hitz egiteko, hori esango nuke. Gero ikuspegi autobiografikoa edo, egia da, ados nago Karmelarekin, eta ados nago agian aldatzen ari dela, eta hori posgarria dela, ez da? Nik uste irakurleen aldetik agian, kritikarien aldetik baino gehiago aldatzen ari da, onartzen dela oso errez. Antropologian ere badugu orain modu bat, genero bat nahi baduzu, autoetnografia deitzen duguna, arlo askotan, baina batez ere antropologia feministan jorratzen dugu, eta, hor argi dago, hartu dugula bide hori kritika moduan, bebai, subjetibitate, objetibitate, positibismoari kritika moduan, da horren fruitu bat, ez da, badaude beste modu batzuk, baina argi dago. Hor ze gertatzen zaigun, nik ez dakita inbeste literaturan, horregatik dinot gehiago, antropologian gertatzen zaiguna da, batzutan baloratu behar dutenak lanak, adibidez tribunal batean edo, ez daukiela irizpiderik. Jakiteko noiz autoetnografia bat ona den edo ez. Batzutan dira autoetnografia onak eta beste batzutan ez, beste dozein lan bezala, baina ez dauki irizpiderik. Orduan, joera da, berriro bizitza kontatu. Orduan hor, arazo badaukagu horrekin, gure arloan behintzat, oraindik publikoa ez dagoela ondo formatuta baloratzeko. Orduan gaude pizka bat, tentsio batean, alde batetik ikasten hori egiten, egiten dutenek, eta bestetik, klaro, heltzen zaiguna beti ez da. Eta gero, egia da, klaro, nik adibidez poesia idazten dudanean ez beti, baina askotan nitik idazten dut, ez da? Nahiko autobiografikoa da, naiz eta batzutan fikzionatuta bebai, ez da? Baina, klaro, hor ere badago beste arriskua, eta da batez ere poesia egiten dozunean, emakume batek idazten badu poesia edo literatura, eleberriak edo, ematen du autobiografikoak direla beti, ez da? Hori arrisku hori hor dago, eta nire adibidez gertatu zaite Andres Arraren manifestuarekin, non hirugarren partea manifestua bera, ez da autobiografikoa, nik niretik hartu ditut gauza batzuk, baina orokorrean egin dut beste zerbait, eta jendeak esaten dit, ezke hor esaten dozuna, baina zu esara olakoa, itxoin, nik horre egin dudana da, figura bat sortu, eta baina kostatzen duz, da? Eta gero bebai, kontrakoa ere iruditzen zait gizonek idazten dutenean, bai literatura, ero bai ikerkuntzan berdin dit, ez dela ikusten nia, baina batzutan gizonek idazten dutenitik. Nago pentsatzen adibidez gure poeta batzuk, Edoi Etxartek egin duen azkenengo poemarioa, zerbait esatearren, edo Inigo Astizek idatzen duenean, edo Jon Benitok idazten duenean Lagun Minak, oso parte batzutan oso autobiografiko da, esaie begiratzen hortik, guri gehiago begiratzen zaigu, eta ez dutenean hain diskurso autobiografiko egiten ere, batzutan pentsatzen duzu, dago kontatzen bere bizitza edo bere bizitzaren gainean eraiki du diskurso abstraktu hau, ezta? Orduan bai, hor nik uste dut irakurtzen zaigula diferente, baina nik askotan gizonen obretan ikusten dut nia perfectamente, ezta? Ni oso potente eta egozentriko hori, baina ikusten da, orduan, bai, hor badago desberdintasun bat, baina bai, ados nago Karmelerekin gauzak aldatzen ari direla, ikusten zagun adibidez, Ani Ernoren nobelarekin, kritika handia sortu dira, baina, bestera batera jendeak esan du nobelsaria du, ezta? Bai, horren arira nik uste dut
idazketa autobiografikoarekin gertatzen dena da, denbora askoan zehar, egon dela gutxietsita, hain zuzen ere, emakumei egotzitako idazketa delako. Eta orain uste dut gaudela boom bat ikusten, autobiografiari dagokionez, ikusten dira gizon asko autobiografiak edo testu autobiografikoak ikusten, eta balioan jartzen ari da, intimitatearen kontakizuna, eta sentimenduek, edota esperientzia propioek literatura direla, literatura bihur daitezkela. Bai. Gizonaren nia da munduaren ispilua da. Gizona ari da mundua hitz egiten, eta gu ari gara niaz, gure zilborrari begira, gure barruari begira, ez? Eta guztiz ados nago Mariluzek esan duen horrekin, ez? Nia kontatzea da mundua kontatzea, ez? Eta zure inguruan dagoen guztia, ez? Maitasunarekin helduko diogu pixka bat. Zuk zure azken eleberrian, Karmele, afektuek eta heziketa sentimentalak, gure harremanak zen maitasuna irudikatzerako momentuan duten garrantzia duzu aztergai, ezta? Eta Mariluzuk asko ikertu duzu maitasunaren inguruan, antropologiaren ikuspuntutik. Eta, nik galdetu nahi nizuena da, galdera bat baino gehiago daukat, gero zuek erantzun ahal eta nahi duzuen moduan. Asko idatzi da, ezta, maitasunaren inguruan, baina zer da gaur egun berrikusi, berrasmatu edo berriro aztertu beharko genukeena, ikuspuntu, ez dakit, agian ikuspuntu erromantiko egia daukagu gaur egun ere, edo zer da, hori, berrikusi beharko genukeena, ezta? Horren arira, Mariluz, zure berkietako batean, diozu, hain zuzen ere, amaren heriotzak librago egin ninduen olerki liburuko poema batean, maitasuna bizitzaren erdigunetik kentzearen beharraz hitz egiten duzu, ezta? Maitasunen arintasuna deritzonaz. Zer esan nahi du horrek, ezta? Nola ekar genezake hori gure testuinguru hurbilenera? Nola ekarri, jendeak ikusiko du nola ekarri. Nik ze pentsatzen dudan edo, ez nik bakarrik, pizka bat maitasunaren kritika eta kritika feministan gaudenok, ezta? Batetik nik azkenengo gauza idatzi dudana maitasunari buruz, egia esan kritika el pensamiento amoroso idatzi nuen, eta gero eskatu didatenean zerbait gehiago esatea, momentu batean esaten nuen nik ez daukat gehiago pentsatuta, baina azken egin dudana izan da testu bat deitu dudana, naiz gogoratzen zehazki, baina maitasuna arrosteko nahi nuen, dezentratzeko eta arrosteko, arrotz bihurtzeko, niretzako hori oso importantea da. Ideia izango zen, zeri deitzen diogu maitasuna gure gizartean, gure kulturan, eta argi dago horrek arazo asko dakartzala, emakumeei, baina orokorrean oso eredu hierarkizatzailea da, oso eredu txarra bebai emakumentzat, romantikotasunari egin zaion kritika hori guztia, eta nire ustez egin behar duguna da, deseraiki, berriro eraikitzeko beste eredu bat, ez da? Ez zen izango maitasuna kendu gure bizitzatik, baizik eta, ikusi horrekin zer egin, ez da? Mireia Saiares, artista katalanak esaten du, maitasuna gaur egun dagoen bezala zabor bada, baina zaborra birziklatu daiteke, orduan bilatu behar ditugu moduak birziklatzeko maitasuna. Orduan nik esaten dodanean hori maitasuna bizitzaren erdigunetik kendu, izango zen maitasuna gaur egun pentsatzen dugun bezala. Gero, egon naiz pizkat pentsatzen zuen galderari erantzuteko, adibidez, saiakera munduan, saiakera eta literaturan, zer egiten ari dan, eta nik ustut lau lerro edo daudela gaur egun. Bata da, erromantizismoari kritika, argi dago, adibidez, nire lana hor egongo zen, nire lana saiakera esan nahi dut, baina Illouz edo Bell Hooks edo badaude autore batzuk asko gaur egun oso. Gero, maitasun harreman berriak edo sortzen ari dira polimaitasuna edo anarkia erlazional alako gauzak ere hor sortzen ari da lerro bat oso beratza izaten ari dena eta gainera jendearen arreta deitzen duena, oso interesgarria da. Gero beste lerro bat zabaltzen ari dena eta pizkat boom bat izaten ari da, bai literaturan eta bai saiakeran da adiskidetasuna, adiskidetasunaren ikerketa zabaldu da, eta orain gero eta gehiago heltzen zaizkigu liburuak non esaten da adiskide harremanak, beste gunean adibidez ikusi nuen Lider Nandoren izotz ura azkena
reportaje bat ez dut irakurri, bada adiskidetasunaren inguruan, eta klaro, berreskuratu ditzakegu Irati Elorrietaren neguko argiak edo Uxu Alberdiren Janis Joplin goizean ikusi duguna, ez da, adiskidetasuna bihurtzen ari da nik uste dut gai bat oso importantea eta gero eta gehiago ikusiko ditugu. Eta gero beste lerro bat, eta ez dakit nik literaturan hori hainbeste islatzen da, baina saiakeran bai, da nola deitu gizakien arteko harremanen interdependentzia, zaurgarritasuna, vulnerabilidadea, Judith Butler, Cabarero eta lako filosofoek, ez da, ekarri filosofo feministek eta ekonomilari feministek ekarri diguten beste ideia bat, eta nik uste horrek eragina handia daukala afektuetaz idazten dugunean, nik ez dakit hainbeste literaturan, baina aztertu beharko genuke adibidez euskal literaturan ja horrek, ja badauka gaur egun eragina emakumek edo gizonek idazten dutenean, ez da? Orduan, klaro, nik idatzi nuen kritika del pensamiento amoroso eta gero, aldi berean, idatzi nuen amaren eriotzak eta nik beti esaten dut, nik maitasunaz esaten dudana ezagutzeko liburu biak irakurri behar dira. Ze batean gehiago izan zen, ez bakarri, baina gogo eta hausnarketa eta hori, eta bestean, bebai, nire bizitzan, kontatuta ez nituen, gauza batzuk kontatu nahi nituen, batez ere ikusteko maitasun eredua gaur egun, naiz eta kritikoak izan oso kontraesan ez beteta gaude, ez da posible gaur egun dana elaboratuta eukitzea, eta nik usteot hain justo gauza biak errebindikatuko nituzke. Maitasun ardigunetik kanpo ateratzea, baina aldi berean maitasunaren bizipenean dauden kontraesan guztiak mai gainean jartzea. Ze bestela egiten ditugu batzutan diskurtso faltsuak badirudia beste nonbait gaudela, ez. Ez da, tarduan, klaro, hori eleberri bat egiten baduzu adibidez Karmelek egin duena, hor posiblea da. Baina saiakeretan batzutan egiten dugu oso diskurso garbiegiak, kritikoak, eta hori ezait gustatzen. Nik aprobetxatu nahi dut ezin egoera hobea Mariluzeri eskerrak emateko, zen nire azken novela idazteko ezinbestekoa izan da, bere kritika del pensamiento amoroso, izan diren bezala Illuzenak eta Bell Hooksenak eta hainbat beste askorenak, ez? Hori batetik. Zentralidadearena guztiz ados, maitasuna erakutsi diguten maitasuna, ez maitasuna, berez, hori ere ezberdintasuna hori egin nahiko nuke, bat maitasunaren eraikuntza kulturala, soziala, eta bestetik maitasuna, batek daki zer den, baina diferentzia hori, ez, eta erakutsi diguten maitasun hori deszentralizatu eta beste gauza batzuk eta beste maitasun batzuk ere zentroan jarri eta bat adiskidetasuna ere nire ustez oso importantea eta emakumeen kasuan askotan alboratuta geratzen dena erdigunean jarri diguten bikotearen maitasun horren zentralidadeagatik, ez? Gero ere niretzat importantea maitasuna ez dela datorren horrela gauzak horrela dira datorren zerbait eta ezin dena aldatu, ez? Maitasunean maitasuna eraiki daitekela, ez? Badago orain Gorka Urbizuren azken diskoan badago letra kantatzen du gauzak ez dira horrela, gauzak horrelaxe daude, ez? Eta diferentzia hori, ez? Esatea, ez, maitasuna ere ez da horrela, maitasuna horrela dago, ez? Hori ere, separazio hori ere, nik, liburuaren idazketan ere, eta irakurketekin ere, gero eta argiago ikusi dut, eta gero, aipatu dituzu ere, harreman berriak, ez? Zer dagoen orain, pixkat aurrera begira eta harreman berriak, eta harreman berrietan askotan itziten askatasunaz, ez? Askatasuna, orain eukitakezu harreman ezberdinak, eta askataz horren atzean ere, ze eskutatzen da, edo askatasun horretan, edo harreman berri horretan benetan eraldatzaileak aldiren. Hau da, aldatu daitezke ere harreman asko, baina eraldatzaileak dira, hor gizonak emakumeak daukaten lekua aldatzen alda, zeo zer,
galdera horiek, ez? Gero, orain zelan deitzen den, situationship esaten diote, ez? Ez da relationship, ez da harreman bat, da momentuarena, ez? Eta horrek ere, konpromisorik gabeko harreman horiek, ere nik uste dut sortzen dutela eremu ilun bat, zeinan agian botere harremanak ere errezago, ez dakit ezarri daitezkeen, ze batek erabaki dezake gauza bat, eta besteak igual ez du nahi hori, baina bueno, nola dena oso askatasunaren izenean, hor pixkat harakatu askatasuna hitza horren azpian ere zer dagoen, ez? Eta, berez maitasuna hitzaren azpian ere edo zeri deitzen diogu maitasuna, ez? Iruditzen zait, ez? Maitasuna deitzen diogu batzutan, erakarpen fisiko hutsa denari, baina askotan, eta ni gainera liburu honen idazketan gero eta argiago edo ikusi dudana da, askotan deitzen diogula maitasuna geure burua ederrago ikusteko, hau da, bestearen islada horretan, besteak bueltatzen digun islada horretan, geure burua ederrago ikusteko aukera bat bezala, ez? Edo gure autoestimurako vitamina bat bezala, ez dakit nola esan, ez? Eta horri ere deitzen diogu maitasuna, ez? Orduan, nik behintzat azken liburuaren idazketarekin, galdera asko nituen hasieran, eta nik uste dut eraikuntza, maitasuna eraikuntza kultural edo sozial bezala, horretan, lortu ditut erantzun batzuk, ez? Nola funtzionatzen duten gizon emakume eredu guzti horiek maitasunean, baina geratu zaizkit beste hainbat galdera, orduan maitasuna zer da, ez? Beste aldera begira jarri nau liburuak, ez? Eraikuntza kulturalena, bai, ulertzen dut, nola funtzionamendua, ez? Eta rolak eta botere harremanak eta guztia ulertzen dut, baina orduan maitasuna zer da, ez? Eta ez daukat noski erantzunik, baina pentsatzen dut daukala zer ikusia bestearen errekonozimenduarekin. Batez ere, bestearen errekonozimenduarekin. Iruditzen zait, gero eta individualistagoa den gizarte honetan, eta horregatik gizartea zelan sartzen den intimitasunean, gure intimotasunean, ez? Gero eta individualistagoa den gizarte batean, gero eta maitasun ez dakit narzisistagoak ere ditugula, ez? Orduan, benetako maitasuna izan, bestea ikustea, eta bestea ez zure islada, baizik eta bestea ikustea da. Eta nik uste dut ikertzeko asko dagoela harreman berrietan. Harreman mota berrietan, benetan guzti hori aldatzen den, ala dena da azaleko aldaketa bat, ez dakit. Vale, orain, hitz egingo dugu, pertsonaia protagonista femeninoi buruz. A ber, Lourdes Oñiderrak hurrengo hau esan zuen, lehen aipatutako 8 unibertso, 8 idazle liburu honetan, berak hau esan zion Ana Urkizari. Iruditzen zait, tentazio handiagoa dela gizonezko batentzat, emakumezkoaren azalean jartzea alderantziz baino. Zeren eta emakumezkook tolesdura gehiago ditugu, konplexuagoak gara, gehiago galdetzen dugu. Gure buruaz kezka handiagoa adierazten dugun neurrian, kuriositate handiagoa dugu, eta beraz, gauza interesgarriagoak ditugu kontatzeko. Gizonezkoak lauagoak direlarik itxuraz, euren buruan nahiko ezagutzen dutela uste dute berehala, eta orduan guri begira jartzen dira. Ados zaudete, Oñiderrak esandakoarekin. Zuen pertsonaia protagonistak normalean femeninoak dira, emakumeak, zergatik. Bueno, ez dakit. Niri, grazia egiten dit askotan esaten denean, eta batez ere gizonen gandik entzuten duzunean,
universo femeninoa edo ze misterioa den, ez? Emakumeen batek daki, emakume baten buruan zer dagoen, misterioa, eta nire grazia egiten dit, ze nik uste dut misterio hori da ez dutelako inolako jakin minik izan gure mundua ezagutzeko, ez? Nola ezagutu emakumeen mundua ez baduzu, ez badiozu begiratzen edo emakumeen munduari, ez? Erruan, horregatik esate dutenean, horregatik ez nago guztiz ados, esaten duenean pertsonai, gizonei interesatzen zaiela gehiago sartzea emakumeen munduan. Nik uste dut ez daukatela interes handirik, ez? Eta gainera, iruditzen zaielako ez denei, baina nik askotan kontatu dut amaren esku, idazten hasi nintzenean, bigarren liburuarekin, amaren eskuakekin, eta lehenengo zaplastikoa, lagun batek esan zian, erosi dut zure novela, eta ze ondo, irakurriko duzu, ez, baina nire emaztearentzako erosi dut. Eta orduan esan nuen, eta esan nion, ez duzuzuk irakurriko orduan, edo, esan zian, baina hori, ama, alaba hori, emakumeen kontuak dira, ez? Gero urtetara, orduan gainera pentsatu nuen, izango balitz alrebez, ez? Izango balitz aitaren eskuak idatzi izan manu nik edo gizon batek. Inork ez luke pentsatuko hori gizonentzako zerbait dela, ez? Orduan, horregatik diot, ez dela egon interesik jakiteko zer dagoen hor, ez? Eta horregatik esaten denean, misteriotsua eta hori, deskubritu daitekela, ez? Eta pertsonai femenino eta maskulino, nire, jarduanen azken aitaren etxean, bai, egia da, pertsonai femenino gehiago, protagonista femenino gehiago ditudala, eta, nire begiradatik, eta ni emakumea izan, horrela irten zait, eta horrela izan da. Baina bai, aitaren etxean egin nuen saiakera pertsonai maskulino bat sortzen, eta haren buruan sartzen, eta onartu behar dut, kostatu zitzaidala gehiago pertsonai femenino baten buruan sartzea baino, ez? Ez bakarrik nik ez ditudalako bizi izan zenbait esperientzia, gizon batek bizi dituenak, baita ere, gizon baten buruan sartzean, izan nuelako alako beldur bat, edo, ezakit, beldurra esan, baina beldur bat, ez egiteko karikatura bat, gizonena, eta barrez, orduan, nik uste dut bai, niretzat behintzat zailagoa izan da gizon baten buruan sartzea, baina horrek ez du esan nahi, idazle bat gai izan behar da, ez du zertan inor hil behar hiltzaile baten buruan sartzeko. Orduan, nik uste dut gai izan behar dugula baita ere, ez? Baina, onartu behar dut, nire kasuan kostatu zitzaidala gehiago, eta nola galdera astu dudan, bazatziz. Nik galdera hau jaso nuenean, pentsatu nuen, nik ez dakit emakumeo gauza interesgarriagoa kontatzen ditugun, esango nuke ez, baina gauza diferenteak batzutan bai. Eta jarriko dizuet adibidez, Euskal Gatazkaren adibidean, gogoratzen naiz behin UEU kantolatutako ikastaro batean, zeuden Oian Etxebarrieta eta Arantxa Santestebanek erakusten egindako dokumental batzuk, horren inguruan, orain izenak joan zaizkit, baina non emakumeek hitz egiten duten gertatutakoaz, modu diferentetara, eta kide baten alaba, beste batean elkarte bateko kidea, papel diferentetan. Eta berak esaten zuen emakumeek hitz egiten dutenean gauza diferenteak kontatzen dituzte, ezta?
sartzen dira gehiago arlo intimoan, eta orduan erakusten zituzten zatiak eta ikusten zenuen oso interesgarria. Baina nik hori interesante iruditzen zait. Osea, gai batzuk igual, bakarrik posizio sozialetik, ez tokaz ikusi biologiarekin, zu non zauden, pues horti begiratzen diozu munduari. Baina beste gauza bat interesgarria egin zitzaidan eta zinean egin daiteke ahotsa entzuten dalako, literaturan ez dakite naiz gai, lorea ez dago hemen pena, ze bestela igual berak badauka gakoren bat. Baina bai iruditu zitzaidan entzuten nienean emakumei dokumentalaietan, ez bakarrik kontatzen zituztela gauza diferenteak, hitz egiten zutela diferente. Askoz auskorrago, izkera zatikatuago, ziurtasunik gabe, osea, nahita erabiltzen zuten beste lenguai bat, eta hori oso interesante iruditu zitzaidan. Eta igual horri gutxago begiratzen diogu. Testu idatzian ez dakite, baina dino zinean eta gelditzen gara esangurarekin eta esain beste moduarekin. Eta bai iruditzen zait, batzutan emakumeok hitz egiten dugula bestera batera, eta hori berreskuratzea interesgarria iruditzen zaidana. Eta gero, nik uste dut esan behar dela bai pertsonaia femeninoak edo maskulinoak, klaro, pertsonaia definituta dagoenean eta izen badaukanean, normalean badakizu, inkluso badakizu ez bitarra bada ere, ez da, jakingo dozu. Baina niri gertatu zaita adibidez, nire poemarioak itzuli direnean gaztelaniara, nahita ez nuela gura genero markatu batean, goratzen naiz adioz ikasle baten arteko estena bada, eta enuen gura, baina, klaro, enuen topatu momentu batean, enuen topatu nola egin hori gazteleraz. Eta orduan, bueno, euskerak ematen digun abantaia hori nik uste dut aprobetxatu behar dugula, ze, bueno, irakurleak irakurriko du nahi duen moduan, baina zuk nahita ez markatzea. Eta nik uste dut hori abantaia badela euskerak daukana eta gaztelaniak adibidez ez daukana, edo oso ondo pentsatu behar duzu nola egin hori, ez da? Orduan, badaude bebai moduak mosorrotzeko pertsonaien generoa bebai, ez da? Eta hori berez interesgarria da. Bai, bueno, esan duzunean zailtasunak edo, bueno, nola baiteko errespetua izan zenuela gizon baten azalean edo jartzerako momentuan. Aitaren etxean hain zuzen ere, momentu batean esaten da, idazle batek ezin duela jadanik dakienaz hitz egin, ez dakienaz hitz egin behar duela ere, ezta? Baina zer gertatzen da adibidez, emakumeek jasan dituzten indarkeriak edo eta violentzia buruz hitz egiten ari garenean, adibidez bortxaketa bati buruz hitz egiten ari garenean. Izan ere, aitaren etxea novelako protagonistak krisian dagoen idazle bat da, ezta? Eta momentu batean zailtasunak ikusten ditu bortxaketa bati buruz idatzi nahi duelako, ezta? Galdera da, gizon bat gai alda indarkeria maila horri buruz arrotza edo kanpokoa ez den modu batetik idazteko? Hau da, edonoren azalean jar daiteke idazlea, egitan. Claro, eske. Eske egite dituzu, galdera, ez dut luzeak dinote. Nire lagun batek esaten duen bezala, jo ya no retengo más que líquidos. Bueno, markatu. Ez, lehenengo partean esan duzun hori, ez dakidanaz idaztearena, nik hortik hasi nahiko nuke ze, badibez, aitaren etxea eta baita azken liburuarekin, ni beti azten naiz galderaz beteta eta aukeratzen dudanean gai bat, beti dauka sentipena nik ez dudala gai aukeratzen, ez? Gaia hor dabil, bueltaka, inguratzen nau eta azkenean ez daukat beste remediorik idazteko. Eta beti gertatzen zait, gero eta lanbrotzuago ikusi gaia, hau da, gero eta galdera gehiago euki, gero eta ziurtasun gutxiago euki gaiari buruz, gero eta zalantza gehiago euki, orduan gero eta egokiagoa da idazteko. Ze idazten dut ez dakidanaz, baizik eta jakin nahi dudanaz. Orduan beti gertatzen zait hori, eta kasu honetan, aitaren etxean ere, hasi nintzen idazten, enekien ziur, beti, abiatzen naiz irudi batetik, agertu zitzaidan irudi bat, eta hortik abiatuta, konturatu nintzenean, zeri buruz, ari nintzen, esan nuen benetan, sartuko zara hor, azkenean, sartu nintzen hor. Eta hor badago idazle bat,
idatzi nahi duena emakume bati buruz, eta kostatzen zaiona emakume bati buruz idaztea. Batetik zergatik, badagoelako bere bunkerrean sartuta, hau da, badelako lehen aipatu dudan hori gertatzen zaiolako, ez duela inoiz begiratu ez diola inoiz begiratu mundu horri, ez? Eta ez badiozu mundu horri begiratzen, zaila egingo zaizu horretaz idaztea. Baina bestetik, novelan zehar konturatzen da, bera saiatzen aritu dela emakume horri begira egon dela idazten, hau da esan ez, emakume honi buruz idatzi nahi dut, berari begira idatziko dut, eta idazten hazen da, eta ezin du. Eta momentu batean konturatzen da, ez diola emakumeari begiratu behar, baizik eta emakumeak ikusten duenari. Eta pum, hor guztiz aldatzen zaio, eta hor hasten da idazten, ez? Nahi nola esan, eta hor nik uste dut ere, emakumeak beti, izan gera ez sujetu, baizik objektu, ez? Eta hor, kasu horretan, nola idatzi emakume bati buruz, bakarrikaren irudia edo ikusten baduzu, berak zer sentitzen duen, zer ikusten duen munduan, nola ikusten duen jakin gabe, ezinezkoa da, ez? Hori izan zen momentu bat, eta nik uste dut, gai izan behar dugula, edonoren buruan sartzen, edo zer pertsonai buruz idazten, baina horretarako ulertu behar dugu pertsonai hori. Eta nik uste dut pertsonai bat sortzen duzunean, daukasun erronka handienetakoa da pertsonaia ulertzea. Egongo zara berarekin ados, gorrotatuko duzu, edo dana dala, baina ulertu behar duzu. Ulertu behar duzu zergatik egiten duena. Eta behin ulertzen duzunean, zergatik egiten duen, errezago da horretaz idaztea. Kasu honetan ni gizon baten buruan sartzen naiz, eta ulertu nahi dut zergatik egiten duena. Horregatik, azten naiz bere haurtzarora begira, bere ziketa sentimentalari begira, bere zer sufritu duen, zer ez duzuen sufritu, edo zer gertatu zaion bizitzan, azkenean hori egiteko. Eta horregatik, iruditzen zait, gai garela, edo gai izan behar dugula, edo zein pertsona izortzen, baina ezinbestekoa dela mundua bere begietatik ikusteko saiakera hori egitea lehenik eta behin ez. Bai, hortik tiraka, ez da? Nik uste dut, edozein gizon gai da idazteko horretaz, edozein igualez, baina igual edozein emakume bez. Esan nahi dut, nik uste dut. Bestela, muturrera eramaten badugu hori, ama izan behar duzu amatasunaz idazteko, bortxatua izan behar duzu bortxaketaz idazteko, eta nik ez dut hori sinisten, bestela horrek ukatzen du ikerketa, ukatzen du literatura, nire ustez, nik ikusten dudan bezala. Egia da, interesgarria izan daitekela, esperientzia bizi izan duten batzuk horretaz idaztean, nengoen betxatzen orain bortxaketari buruz, Virginie Despentesek idazten duen liburua, ez da bakarri bere esperientziatik, badauka gero eta, baina egia da esperientziak ematen dio beste zerbait, ez da? Eta gero kontrara ere, gehiago autoetnografia egiten dutenak laguntzen ditudalako eta zuzentzen ditudalako, konturatzen naiz batzutan, zuretik idazteak arrisku asko ditu. Jakin behar duzu hortik ateratzen literatura egiteko edo ikerketa bat egiteko edo zerbait ulertzen, eta orduan batzutan jendea gelditzen da hor, gelditzen da esperientzia horretan. Orduan, bi muturretan arazoak ikusten ditut, baina nik uste dut, posiblea dela, baina pizkat Karmelek esaten duen bidetik, ez da? Igual gizon batek idatzi dezake horretaz eta beste gauza batez ez, eta emakume batek kontrara, ez da? Ez dut ikusten hor. Bestela egiten dugu gainera mundu bat, non emakumeak eta gizonezkoak oso diferentea gara, eta, enago ja guztiz ados horrekin, ez da? Hain diferenteak, hain, ez dakit, bestera batera igual ikustea hori, ez da? Emakumeek idatzitako euskal literaturan garrantzi handia ematen zaio gorputzari, eta, konkretuki baita gorputz helduei, emakume helduei. Oso argi ikusi dezakegu hori, adibidez, Miren Agurmea beren Kristalesko begioa novelan,
Eta, bueno, zure Andres Arraren manifestuan, Marilut, izenburuak bera, horren berri ematen digu. Zergatik garrantzi hau? Emakume helduei, gorputz helduei? Helduei, gorputzei. Bueno, pues, gizartean ez daudelako. Edo badaude, baina ez daude, esan nahi dute, ez daude ikusgarri, ez daude ikusgai, ez da? Ikuste hori dala. Eta egia da, klaro, zu galdera hau egin zen nuenean, pentsatu nuen, hainbeste emakume heldu eta zahar daude euskal literaturan, ez dakit hainbeste dauden, baina, bueno, bai batzuk, etorri zaizkit, ez da? Orduan, bai, oso importante iruditzen zait. Ja berez, iruditzen zait, importantea agertzea. Beste gradu batera bagoaz, importante iruditzen zait, pertsonaia nagusiak izatea. Zan nahi du, ja, horri dauka plus bat, ez da? Hori, Karmele Jaioren eleberri batzuetan, edo Arantxorreta Bizkaiaren azken etxean, ja protagonista dira, ja ez da bakarrik agertzen diren pertsonaiak, ez da? Gero, nik adibidez Andres Arraren manifestua idatzi dudanean, da hori dana gehi, bueno, nire kasuan, egin nahi nuen manifestu poetiko-politiko bat, orduan, eman nahi nion sartzaroari ikuspegi feministatik irakurketa bat, eta gainera pizka bat errebindikatu, ez bakarrik ez dagoela sartzaroaren esperientzia bizitzan orokorrean, edo badago, baina pizka tarakatu behar dozula, naiz eta emakume adinekoak edo non egon, ez da? Da hori gehi bebai pentsatzea zahartzarotik pertsona batzuek erregalatzen dizkigutela irakurketa batzuk bizitzarenak beste adinetik posibleak ez direnak, ze pertsona horiek dute eskarmentu luzea. Eskarmentu luzea, adibidez gure kasuan feminismoan, emakume horiek egon dira feminismoan, edo egon dira elkartetan, edo egon dira guraso elkartetan, berdin dit. Lanean egon dira sozialki, heltzen direnean momentu batera, errealidade berriak sortzen ari dira sartzaroaren inguruan gure gizartean, eta horrek ahalbidetzen du beste irakurketa bat bizitzarena. Orduan, ez da bakarrik euren beharrak edo ez daudelako falta delako, da bebai behar ditugula beste zabaltzeko ikuspegi feminista, adibidez, nire kasuan, ez da, orduan da aldarri bat, pizka bat, poetiko, baina politikoa aldi berean, ez da. Bai, erantziko nuke, nik musika irean idatzi nuenean, eta hor protagonista da emakume, adineko emakume bat, hor ikusten da, zenbait elkarrizketetan, galdetzen zidaten, baina nola aukeratu duzu adineko emakume bat protagonista, galdetzen zidaten nolan zuzenean, protagonismo hori ematea, edo bizibilidade hori, edo iruditzen zait importantea, eta nik uste dut zahartzaroan ere, ekarpena egin daitekela ere literaturatik eta beste hainbat alorretatik, emakume nagusien diversidadea erakusteko. Esaten dugu emakume nagusia eta etortzen zaigu, irudi bakarra, ez? Eta emakume nagusia daude, era askotakoak, bizitza, esperientzia ezberdinak bizi dituztenak, eta nik uste dut lagungarria izan daitekela ere literatura, beste, diversidade hori erakusteko, ez? Eta gero, gehitu nahi du gauzatxo bat, Josean Agirrek oraintxe argitaratu du gizon barregarriak, ez dut irakurri, baina sartzaro eta maskulinitatea, eta esan du, ze ondo, ez da, ikusiko dugu zertaz idatzi duen, baina gizon zaharrak ere agertzea, interesgarria da, literatura. Gizon barregarriak, oraintxe publikatu du nik, hau dana egunkarian irakurri dut, ez dut irakurri liburua, baina pentsatu dut behitu, ze ondo, ez da, gainera ironiatik, humoretik, osea, dauka, ematen du, ez da? Ikuspegi berezia. Bai, orain joango gara amatasun eta alabatasun harremanak jorratzera. Eta, karriko dut beste aipu bat, Mercedes Bengoetxearena, eta zera dio, alabak dira ama ezagutzera ematen dutenak. Ez da diskurtsoa amatasunetik eraikitzen, alabatasunetik baizik. Eta, hau uste dut ikus daitekeela, bai amaren eskuak eleberrian, ez da, eta baita amaren eriotzak libreago egin induen poema liburuan. Eta, zergatik erabaki hau? Ez dakit, gai ikusten duzen zeuren burua, korronte batez hitz egiteko, zerbait orokorra dela uste duzuen ala ez, baina, zuen kasu partikularrean, zerk eraman zizueten erabaki hori hartzera?
Bueno, goizean eta arratsalean ere hitz egin digut, ez da, ama-alaben harremanaz. Bueno, nik amaren heriotzak libreago egin ninduen, idazten dut amaren posiziotik eta alabaren posiziotik, biak. Eta biak kontuan hartu behar dira nire ustez, bueno, ulertzeko edo irakurtzeko nik idatzi dodana, ez da? Baina, ez dut esango amatasunaz ez dudanik idatziz, ez da egia, idatzi dut. Baina aitzaki modura hartu dut. Osea, nire kasuan nik idatzi nahi nuen kritika del pensamiento amoroso ikerketa egiten nengoenean, batez ere feministekin egon nintzen, elkarrizketa egin nizkien, iruditzen zitzaidalako ez diskurso oso diferentea ingo zutela, baizik eta kontraesanak, gizartean dauden kontraesanak ageriago agertuko zirela feministen artean, hori interesatzen zitzaidan. Ez da, bueno, aparte nire mundua dela. Orduan, hor topatzen nuen elkarrizketa askotan, tentsio bat niretzako oso interesgarria dana, maitasunaz pentsatzeko, dala utxunea eta askatasuna, nire kasuan adibidez ama hiltzen denean sentitzen dodan utxunea, baina aldi berean askatasuna, tentsio hori, eta bebai atxikimendua eta askatasuna, ez da? Nolabait asko maite duzu pertsona bat, baina aldi berean ez dozu gura menpeko bihurtu, bueno, tentsio hori bertsio diferentetan agertzen zen. Karo, nik hori entzuten nuenean, eta gero nire esperientzia berreskuratzen hori ikusten nuen, eta horregatik aukeratu nuen, nire ustez heriotza horrek niri ekarri zidalako hori, eta horretaz hitz egin nahi nuen, iruditzen zaidalako gutxi hitz egiten dugula horretaz, ezta? Lehen esan dut kontraesanak, baina hau da, nire ustez, ez dut esaten tentsio nagusia, baina tentsio nagusietakoa maitasun harremanetan. Ez da, orduan, niretzako ama alaba kaso horretan, eta bebai, nire semearen ama moduan, hor zegoen zerbait harakatu nahi nuela. Eta, bueno, saiatu nintzen horretaz idazten, ez da? Orduan, nola edoala hori amatasuna niretzat pizkat aitzakia izan da. Zentroa bebai, esan nahi dut biak, baina pur bat aitzakia hitz egiteko orokorrean maitasun harremanez. Orduan, nik uste dut kontatu dudana hor, pertsona batek eraman dezake beste leku batera. Bikote batengandik banatu, adiskide batengandik dueloa, hori batzutan oso gogorrak dira bebai. Osea, edozein maitasun harreman nolan pizka bat iraunkor batean gertatu daiteken zerbait. Nire kasuan, ez dakit, nik uste dut, batetik bilatzen nuela ama hitzain da potoloa, ez, eta hainbat gauza eskutatzen ditu hitz horrek, iruditzen zait, izan zala modu bat bilatzeko ama hitz horren atzean dagoen emakumea, ez, batetik. Baina, lehen esan dudan bezala, galdetu duzu ez, zergatik erabaki zenuen hortik egitea, eta, hori ere, gaia erabakitzen ez dudan bezala, lehen izan dudan bezala, nundik ere libreki erabakitzen dudan ala ez dakit, ez? Eta nik uste dut, kasu honetan, alabaren begiradatik egitearena, batzutan idatzi ondoren konturatzen zara, zer egon den zure inkonstientean liburu bat idazteko, ez? Eta hasieran, azten zarenean, ezarena konturatzen. Amaren eskuaken dago, ama, memoria galduta eta gaixorik, eta bar, zenbatetan galdetu didate, benetako historia da, zure ama ondo dago, eta ni beti esan dut, guztiz nik asmakizun bada, nire ama oso ondo dago, eta bar. Eta gero urtetara, konturatu naiz, amaren eskuak idazten hasi nintzenean, izan zala, nik uste dut bizitzan dagoela momentu bat alaba bezala edo seme bezala bebai, gure gurasoak ikusten ditugunean, zahartu egin direla, baina egun batetik bestera, ez? Ez da gauza bat olan poliki-poliki doana, bai, ikuste duzu poliki-poliki doala, baina batean, egun batean, ikusten dituzu, nagusi benetan, ez? Eta nik uste dut, eta hori gertatu zitzaidela benetan, bizitza pertsonalean, ama ikusi nuela, batean, zahartuta, eta ziurrenik hor, kezka bat sortu zitzaidan, ama zaintzearena, ez dakit, ama batean alaba bihurtuta ikustea, ez? Zaintza behar duen norbait bezala, ez dakit. Hori konturatu naiz idatzi ondoren. Idazten nengoen bitartean,
ez nekien hori. Eta gino esan, enitzen ez nekien. Orduan, nik uste dut erabaki hori horregatik izan zela, ez? Bazegoelako kezka bat bazetorrena, baina oraindik nire burura heldu ezena, eta idazketaren bitartez, konstienteagoa izan naiz horretaz, ez? Horregatik nik askotan esaten dut idaztearena izaten dela deskubrimendu bat, ez bakarrik deskubrimendu bat, historio bat sortzen zoazelako, eta da deskubrimendu bat zure buruan dituzun gauza asko azaleratzen direlako, eta ikusten dituzulako batean, historio batean, ez gertatu zaizun gauza bat konkretuki, baizik eta hor dagoen kezka bat, edo ideia bat, edo zerbait agertzen delako, ez? Eta, nik uste dut horregatik egin nuela alabaren begiradatik, ez? Pero uste badidazue. Hau, konturatu naiz gauza batez, klaro, galdera hauek oso iradokitzaileak izan dira niretzate, eta suposatzen dut hemendik aurrera jarraituko dudala pentsatzen, galdetu zidatenean. Baina, pentsatu dut, 70, 80 hamarkadako feminismoa, hemen, ez dut esan gorokorrean, nahiko amaren kontrakoa zen. Aita errebindikatzen zen, kritikatzen zen, baina errebindikatu, klaro, zelako figura publikoa, tarduan guk, edo feministek nahi zuten hori, ez da. Eta gerora, esango nuke amaren, ez dut esaten aldeko, amaren kritikoa bebai, baina ama berreskuratu da feminismoan. Eta nik esango nuke bigarren honen alaba naizela. Esan nahi dut, ama erreal, nik adibidez ama erreal bat irudikatu nahi nuen, ez da. Erreal bat bere alde honekin, baina bertsio guztietan, nire kasuan adibidez, gure ama oso emakume askea zen, askea batez ere bere iritzia botatzen zuelako, niretzako hori da askatasuna. Gauza batzutan ezen askea, esan nahi du gauza batzutan zen nahiko pudorosoa eta hori, baina horretan bai, eta guretzat hori adibidez alabentzat oso eredu importante izan da. Baina nik gure ama hitz egiten dudanean dana kontatzen dut. Legion de Marian egon zala gaztea zenean, baina bebai, bere iritzia ematen zuela, bere gizonaren kontra adibidez kalean. Eta hori, klaro, guretzat izan zen, hori ikasi genuen oso ondo. Zure gizonaren kontra, deukotaren kontra, hitzein dezakezu, ez da ezer gertatzen. Ematen dut txorroda badela, baina oso importantea da. Orduan, ama erreal hori nik uste dut berreskuratu duela feminismoak, eta ulertu duela zergatik amak, ama anitzak, ez da, baina zergatik amak ziren edo izan diren moduan, ulertu da, eta aldi berean, eurekin ere bai. Orduan, nik liburuan idazten dut nire amagatik, nire amarekin eta nire amaren kontra, eta nik oso batera ikusten dut, amagatik, amarekin, baina amaren kontra bebai, eta esango nuke gaur egun, esango nuke, idazten dugula edo pentsatzen dugula matasunaz pizka bat, esango nuke, hori dana kontuan hartuz, ez da, posible dela amaren kontra egotea eta aldi berean berreskuratzea amaren garrantzia zure bizitzan edo orokorrean, amen garrantzia, ez da. Ze amaren kontra hori, azkenean, da amak irudikatzen duen ereduaren kontra, ez amaren kontra. Orduan horregatik daude ere biak, ez? Amaren alde, baina baita, berak irudikatzen duen posizio hori, zuk ez duzu nahi zuretzat, ez? Orduan horregatik egiten duzu kontra ere, ez? Bai, gainera, askotan ikusten da hori, adibidez, badira nobelak, zenbat eta protagonista femenino gazteagoa, feminismoarekin suposatzen da, izan dutela erlazio, ez hobea baino bai, estuagoa, eta ikusten da, nola begiratzen dituzten haien amak, askoz ere modu violentoago batetik. Igual, idazle gazteek ikusten dute amarekin erlazioa, problematizatzen dute asko amarekin erlazioa, eta igual protagonista femenino helduagoek ezain beste. Horrek, nola ditzen, Magda Potokek esaten du, hispaniar literaturaren inguruan, zenbat eta protagonista gazteagoa izango dutela erlazio komplikatuagoa amarekin.
Bueno, urteak pasa ala, hobeto ulertzen duzu ama, zuri ere, zuk ere errepikatzen dituzulako zure amak egiten zituen gauza asko, ez? Eta orduan, ulertzen duzulako gehiago izango da, suposatzen dut, ez dakit. Bueno, orain hitz egin nahiko nuke emakumeen arteko erlazioi buruz, baina adibidez, euskal literaturan edo emakumezkoek idatzitako literaturan askotan pertsonaia, bigarren mailako pertsonaia femeninoek, adibidez Amona, Izeba, edo lagunen garrantzi handia daukate. Eta, adibidez Amaren Eskoen Eleberrian Izebaren bitartez ezagutzen dut protagonistak bere amaren historia, ikusi dezakegu baita Libe eta Jasoneren arteko erlazioak daukan garrantzia aitaren etxean eleberrian. Eta zergatik esango zenukete hemen ematen zaiela emakumezko bigarren mailako pertsonaiei halako garrantzia? Nire kasuan hitz egin dezaket, ez dakit, agian bizibilizatzeko ere sare hori, ez? Emakumeen sare hori askotan ikusezina izan dena, baina bai familian, da bai gizartean, da ekarpen handia egin duena, ez? Lan iskutu bat egin duena, eta hor egon dira konplize asko emakumeen artean, ez? Eta pixkat horregatik, ez? Amaren Eskuak novelan adibidez, hor dago Izeko, ez da? Hor agertzen dena, kasu horretan gehiago da baita ere, baita sare hori ikustarazteko, baina baita ere iragana ekartzeko, ez? Bera da, iragana dakarren emakumea, ez? Eta hor ere, izan daitezke ere emakumeak oroimena edo gordetzen dutena, ez? Gizarte batena, familia batena, ikasitako guzti hori hor dago ere, ez? Eta horregatik ere izan daitezke garrantzitsuak, ez dakit. Niri etorri zitzaidan edo etorri zait, horretaz pentsatzen, kontrako eredu bat iruditzen zait adibidez Un amor, Sara Mesarena, goizean hitz egin dute liburu batez, baina Un amor, ez da? Eta, klaro, Un amor, fijatzen bagara, hor ez dago personaje femeninorik, pelikulan agertzen da, emakume hori Alzheimerra daukana, eta, hausokidea, baina esan nahi dut, protagonistaren inguruan ez dago, ez lagunik, ez seniderik, bera bakarri dago. Eta nik egiten dudan interpretazioa horregatik gertatzen zaiona. Ez dauka norekin solastu gertatzen ari zaionaz, ez da? Orduan, iruditzen zait, hain justu Un amorrei buruz hitz egin denean, askotara hitz egin da, baina horretaz ez da hitz egin da, gizonak dira ez dakit nolakoak, personajearen ez da pizka bat lanbrotasun horretaz, baina ni harritu ninduen, klaro, ez dago esadizkiderik ez ezer, kendu ditu personaje horiek, eta naita seguru kendu dituela, ez da, erakutsi nahi zuen pertsonaia bakarrik, emakume bat bakarrik hor mundu arrotz horretan, eta gainera gizonek inguratuta, eta hor kontrakoa, ez da, ikusteko ze garrantzitsuak diren, ez daudenean ze arriskuak hartzen ditugun emakumeok behintzat, ez dakik gizonek, baina ez dugu emakumeok arriskua asko hartzen ditugu bigarren edo lehen bigarren mailako pertsonaia horiek desagertzen badira, ez da? Horiek badira gure sostengu nolabait bizitzan, ez da? Naiz eta horretaz ez hitz egin, baina badira, ez da? Arriskutsua den gizarte honetan, emakumeen isolamendua, eta hori, adibidez, maitasunean, guztiz argi ikusten da, ez? Isolamendu hori ze arriskutsua den, denok ezagutzen ditugu hainbat emakume, bikote harreman batean sartuta, isolatuta geratzen direnak, ez? Lagunekin, lagunak baztertu egiten dituztenak, eta ze arriskutsua den, ez? Guztiz egoera zaurgarri batean geratzen dira. Eta joango gara amaitzen, badauzkagu galdera pare bat. Oraingo honetan, erditzeari buruz ez da hitz egingo dugu. Erditzea eta literaturaren sorkuntzaren arteko harremana, ez da? Hainbatetan konparatu egin da erditzearen prozesua literatura sorkuntzarekin. Zuen ustez
zer lotura dauka erditzeak idazketarekin? Beti daukago hor buruan inspirazioaren kontzeptua, ezta? Hainbatetan kontzeptu maskulinoa dela uste dut behintzat. Nik adibidez zuri, Karmele, entzun dizut horretaz hitz egiten, eta Katisa Agirreri ere, askotan emakume idazleak zaintza lanak edota dituenean idazten du, idatzi alduenean, ezta? Ez dago inspirazioaren zain, ezta? Beti egon bilatu behar du denbora idazteko, ezta? Eta, bueno, horri buruzea zer esan dezakezu. Bueno, erditzeari buruz, bai antzekotasun handia ditu, ez? Azkenean zure, bueno, ez dakit, zure zati bat uzten duzu hor, eta gero ere sortzen duzun horrek bizitza propioa izango duela ere. Ez nola zuk gauza bat idatzi duzu, baina gero irakurle bakoitzak bere irakurketa egingo du, eta egingo du irakurketa hori bere motxilarekin, eta bere bizitzan gertatu zaion guztiarekin, eta izango da irakurketa bakar bat unikoa, ezta? Berak egingo duena. Orduan, horretan ere, antzekotasun handia. Eta, denborarena eta guzti hori gure bizi baldintzak nola baldintzatzen gaituen idazteko momentuan, guztiz, ez dakit noa esan, ni seme alaba ditut, eta, orain ja hasi dira, eta hasi naiz tunelaren bukaeran argia bizkat ikusten, baina, klaro, inspirazioarena, eta nun gustatzen zaizu idaztea, esaten dizute, ze ordutan idazten duzu, edo ze aldudanean, eta aldudan bezala. Eusten didatenean, gela propioa, Virginia Woolfen gela propioa, bai, euki badaukat, baina jende asko sartzen da bertan, ez? Eta bai, ikasi dut, nik bintzat ikasi dut, etengabeko zapin bat ekin idazten, ez? Baldintza eskatu gabe, ez, behar duta o behar dut bestea, baizik eta orain aldut, orain alden bezala egingo dut, ez? Ez dakit, garatzen duzu erresistentzia bat, alako, ez dakit, inoiz esan dut, novela batzuk idatzi ditut, Pirritx eta Porrotx entzuten atzetik, ez? Orduan, horrek, badauka bere zailtasuna, ez? Baina bai, bizi baldintzak eta zaintza gure gain egotearen neurri handi batean oraindik bizitza honetan emakumeoi zaildu egiten digu edozein ere mutan eta idazketan ere gure egitekoa, ez? Erditzearena, ados nago Karmenek esan duena bizitza propio hartzen duela umeak, txikiak direnean esain propio, baina eta liburuak, baina arutzago joango nintzateke, ja liburua ez da zurea, maila batean, irakurleena ere bada, eta entzuten dozunean adibidez irakurleek ze esaten duten zure liburuaz, esaten duzu. Nik hori pentsatu nuen hori idatzi nuenean, edo, esan nahi dut, eta hori niri, gustatzen zait, zedabe bai, nik utzi dut hor gauza bat, eta jendeak egiten du bere interpretazioa eta erabiltzen du, igual beste bide batetik, ezta? Eta amatasuna nik gero eta gehiago ikusten dut horrela, gero eta gehiago eta lehenago ere, bai, gainera nire kasuan nik umea 5 urte zituenean banandu ginen, eta orduan, klaro, umeak pasatzen zuen denbora bat beste bere familiarekin, nik oso hurbil egon naiz beti, baina bere familiarekin, eta hor daude esena batzuk igual inoiz idatziko ditudanak, non ni naiz bizitari bat, ni naiz umearena, dagoelako beste inguru batean, eta ni heltzen naiz eta bizitari bat naiz, ez da? Eta, kuriosoa da, norberaren ere bai hori bizitzea, ez da? Orduan, ja, umea ez da zurea. Bada eta ez da, badauka bizitza propioa, baina gainera daukaz beste harreman batzuk eta beste referentzia batzuk, hori batetik. Gero, zaintza lanena, igual horretan ni jartzen naiz pizka bat, igual radikal eta demagogoa bai, onartzen dut. Baina aztertu beharko genuke benetan zaintza lanek aber zaintza lanek bakarrik eragina duten emakumeengan. Esan nahi dut, adibidez pandemia garaian neurtu zen gizonek eta emakumeek maila berean zeudenak, adibidez unibertsitatean ze produzitu duzuten, eta badakizue, hor argi gelditu zen gizonek publikatu zituztela gauza gehiago emakumeek baino, elkarrekin bizitzen, normalean, ez da?
orduan esatzen duzu, bale, hor dago zaintzalanen arazoa. Bai, baina ez dut uste bakarrik. Osea, benetan beste ikerketa batzuk egin direnean, zergatik emakumeok adibidez produzitzen ditugu artikuluak edo ez, edo idazten dugu, edo ze lanpostutan sartzen garen, hor badago bebai, igual lehenengo galderara bueltatuta, emakumeok ditugun ikuspegi batzuk bizitzarenak, ez gaudela beti ados produzitzeko kultura horrekin, edo literatura egiteko kultura horrek, ez dakit. Orduan nik uste dut, motz gelditzen zaigula bakarri pentsatzea gure faktore nagusia dala batez ere seme-alabak baditugu, zaintzalalenak. Bai, ez dut ukatzen, baina nik uste dut gauza gehiago daudela, eta ez dakizkigu. Aztertu beharko genuke zergatik emakume batek idazten duen bezala, maiztasuna hori dana, iruditzen zaitor faktore gehiago hango dela, seguramente oso interesgarriak pentsatzeko ez generoaz, orokorrean literaturaz edo produzioaz, ez da. Bueno, ja bukatzeko azken galdera. Igual galdera pixkat filosofiko edo izanen da, ez dakit. Zer zailtasun eta onura dakartza emakume idazle izateak eta ama idazle izateak? Beitu, aurreko galdera batean esan nahi nuen eta orain esango dut, nire jasaiarez aipatu dut lehen artista katalanak bera dauka lan bat oso interesgarria, Las muertes chiquitas deitzen dana, dago, esposizio bat egin du, eta esan nahi du leku askotatik pasatu du, eta sariak jaso ditu, baina badago bebai liburu bat, berak Mexikon egin zizkien elkarrizketak emakume askori, mota askotako emakumeei, orgasmoari buruz. Baina orgasmoaren inguruan, klaro, hitz egiten zuten bizitzaz, politikaz, generoaz. Eta orduan emakume batek esan zion gauza bat literalki ez naiz gogoratzen, baina interesgarria egitu zitzaidan, berak esaten zuen, neure, nagusia zen eta seme-alabak nagusiak, neure seme-alabek leporatuko didate zenolako ama izan naizen, seguru asko bai, baina ez zenolako emakumea izan naizen. Eman diedan emakume eredua nik uste dut balio izan duela. Eta gustatu zitzaidan, esan nahi dut, pentsatzea, lehen, Nataliak esaten zuen, ez da, ama idealizatu hori, frankismoan eta hori ez da posible, baina honek adibidez, ez dakit separatu daiteken guztiz, baina esan dugu, emakume moduan eman diedan eredua oso interesgarra izan da eurentzat. Ama moduan, eurak esango dute, ez da? Bueno, iruditzen zait interesgarria. Eta gero, klaro, asko pentsatu dut, nik asko hitz egin dut idatzi dut nire semeaz. De hecho, nire semeak egun baten esan ziren, ama, ezin duzu beti idatzi nitaz. Eta, nik esaten dut, ja, berandu da, uste dut ezin duzula ja hoeten. Baina esan nahi dut, idazten dudanean horretaz ere, ez dut uste ama posiziotik idazten dudanik. Hau pentsatuko dut, igual gaizki, zurretan ari naiz, baina uste dut, amatasunaz idazten dudanean ere, Mariluz Esteban moduan idazten dodala. Ez da emakume moduan, igual feminista moduan batzutan lulertzen dozu, orduan uste dut sortzen dodala, uste dut, baina hau da fikzionatzea nire lana, esan nahi du, nago asmatzen nire lana, baina uste dut sortzen dodala beste posizio bat, non ez naizen ama edo ez naizen emakume, naiz Mariluz horretaz idazten, naiz eta idatzi nire semeaz, edo nire aizpez adibidez, edo uste dut. Baina, hau bai, eramaten dudala, eskertzen dizuet, eramaten dut pentsatzeko, iruditzen zaidalako interesgarria niretzako, baina bai pentsatzeko emakumeok nondik idazten dugun, ez da, seguramente leku askotatik, baina pentsatzeko, ez da, nondik idazten dugu, inkluso ordenagailu aurrean gaudenean, ez da, nor gara, ez da, idazten dugunean, hori oso interesgarria iruditzen zaite, eskerrik asko. Ni horrekin geratuko nintzateke, benetan pentsarazi dira zu horrekin, ez? Ama eredu bat utzi beharrean, emakume eredu edo pertsona eredu. Pertsona eredu bat ustearen hori. Horren ondoren, esango gana, nik amatasuna bakarrik esan dezaket, ez hainbeste zelan gero nola transmititu den hori nire lanetan, ez dakit, ez dute eriketa hori egin, nik ziur dakidan gauza bakarra da, ama izateak lagundu diala pazientzia gehiago izaten. Eta hori oso importantea da idazketan, ez? Pazientzia, batzutan idazten
hasieran nik idazten nuenan, nuen pazientzia hau ezait atera, bueno, orain beste pazientzia bat daukat, baina eta leporatzen diet asko seme alabei, ez? Pazientzia asko euki behar izan dudalako. Mila esker. Bueno, orain zuen txanda da, galderaren bat baduzue Mariluz edo Karmelerentzat, zuera da hitza. Mariluz, Karmele, baina baita oieretza itxine, ze benetan oso interesgarriak izan dira bai galderako bai erantzunak. Begiraz, lehenengo galdera horren arira, niri bapatean etorri zait, Alberto Olmosek, kritikariak, pasaren urteko urrian, idatzitako testu bat. Eta tituloa honako hau zen, Chicas, ¿no os hartáis de vosotras mismas? Hau da, ez dakit gaia agortu den, baina gutxienez, eztabaida ez da agortu. Eta gizonengan gutxiago, ez da? Nik klaseetan askotan planteatzen dudana, ikasleekin, eztabaidak eta guzti hori kontutan izan da zea da. Literaturan gutxienez ikusten dudana zea da, irizpideak kuestionatu behar ditugula. Eta aldatu behar ditugula, ez da? Orain arte irizpide batzuk izan ditugu, literatura epaitzeko, zeden literatura ona, zer ez den, fikzioa, ingarrantzitsua, eta nik askotan esaten diet, kuestionatu ditzagun irizpide horiek, ez da? Ez igual irizpide berriak behar ditugu. Ze mundu aldatu da, feminismoak gure ikuspegia aldatu du, baina irizpideak ez ditugu aldatu. Eta benetan beharrezkoa iruditzen zait. Dauzkagun irizpideak, erabiltzen ditugunak, oraindik, inkontzienteki, aldatzea. Beraz, ez dakit zuen galdera eta erantzun honen dinamika jarraituz. Esan zuen hori, esatea, noiz pasatuko da hau, ez? Noiz pasatuko da hau, hau da moda bat, azkenean hitz egiten denean el boom de la literatura femenina, boom, eta holakoak esaten direnean, zer esan nahi dute? Baudela, gauza bat, gertatzen den ari dena, edo gertatu dena, baina, bueltatuko dira gauzak bere egoera normalera, ez da? Eta nos hartáis ya, pues es que nos hemos hartado esaten du berak, ez? Ja, nahikoa da, ez? Ja, esan duzue, ja, esan behar zenutena, eta, orain gure momentua da berriz, ez? Eta nik uste dut hori dagoela horren azpian, Nik begiratzen badut adibidez, ikerkuntzan gertatzen ari den hori autoetnografia eta asko biderkatzen ari dela. Hor daude ekarpenak eta daude arrisko asko. Eta ni oso implikatuta nagoenez arrisko ez ere hitz egiten dut, ezta? Orduan, ekarpenak aparte ikuspegi positibismoaren kontrako eta hori argi dagoena, ezta? Esatea, subjektibotasunetik hitz egin daiteke eta eraskotara eta hori jakina, baina iruditzen zait ahots asko etorri direla. Esan nahi dut horren bidez, entzuten ditugula ahots asko, bizitza mota asko, orduan nolabait Eva Fernández editoreak erabiltzen du termino bat asko gustatzen zaidena gazteleraz abundantzia, ezta? La abundancia de la vida, eta la abundancia de la vida da ahots horiek ekartzea ez bakarrik unibertsitatean gaudenok, berak adibidez egiten dituen, editatu ditu liburu batzuk, non emakume arruntek, komilen artean hitz egiten duten, eta hori dana, ez da, nola albidetu edo nork hitz egiteko edo nork kontatzeko narrazioiek. Orduan hori oso interesgarria iruditzen zait. Arriskuena iruditzen zait batzutan ni hoiek pusten ari direla gehiegi. Esan nahi dut, ez hainbeste autoetnografian, ze autoetnografian, klaro, zuretik hitz egin behar duzu, asmatu behar duzu gero horrekin zer egin, ez da zure bizitza kontatzea. Eta batzutan jendeak pentsatzen du kontatu eta jazta, ez hori baina askoz gehiago da eta ez da erreza. Bale. Baina adibidez orain feminismoan, kritika egingo dut, feminismoan gaude oso ez, jendearen ahotsa, emakumeen ahotsa ekarri behar dugu, eta tesiak edo artikuluak, baina gero ikusten duzu autorearen ahotsa etengabe.
esaten dizu jendearen ahotsa, baina azkenean da bere nia, egilearen nia, esan ez autoretza kolektiboa, bueno, alako gauzak, ez da, modan, eta, bueno, zentzu honean ere jarri direnak, baina gero esaten duzu, baina zure buruaz hitz egiten ari zara, ze apurtu dozu honekin, osea, nola lortu benetan egiletza kolektibo hori, behin da barrio hitz egiten badidazu, zuk zen nolako problemak eki dituzun ikerketan, eta ulertzen duzue, arriskuak ere badaude. Orduan, nik tentsio horretan ikusten dut gaur egun, bueno, genero edo estilo hau, ez da? Ekarpen asko eta interesgarria da, eta nik uste dut batzuk oso deseroso daude, ez dakit kasu hau dan, Claro, horrek nolabait, besteok zer egin behar dugu horren aurrean, eta gainera entzutea emakumeen edo disidenteen ahotsak, ez da beti oso atsegina, ez da, orduan, bueno, hor daude, baina beste aldetik arrisku batzuk ere ikusten ditut, eta nik uste dut izan behar garela autokritikoak ikusteko honekin zer egiten dugun. Ez da, ze igual momentu batean jarraitu behar dugu, edo ez, edo sortzea beste estilo bat, ez da? Orduan bai, nik biak ikusten ditut, orduan tentsio bat. Baina, klaro, deseroso sentitzen badira, pues ere egingo diogu, bai, parkatu, baina guk gauza hauek kontatu nahi ditugu, eta kontatu nahi ditugu era honetara, igual ez da era perfektua, baina asmatu da modu bat, eta, desde luego, ikerkuntzan adibidez antropologia eraberritu du. Etnografia egiteko modu aldatu du, orduan zentzu honean bebai, ez da, eta hori nik uste dut, ez bakarrik aitortu, babestu behar da, nik daukadan adinarekin eta posiziotik ja, sentitzen nahi, babestu behar ditu dela pertsona horiek, hori egin, esploratu dezaten, bebai kritikatuko ditut, baina, iruditzen zaitu oraindik ez dugula nahiko arakatu bide hori, behintzat badinotzuet, gizarte zientzietan. Bai, gero nik uste dut ere, hor, konpromesuari buruz ere hitz egin beharko genukela, ez da? Zuk zeure buruari buruz, zein neurritan hitz egiten duzun eta zer kontatzen duzun, ez da? Adibidez, bueno, beste galdera bat zen, ez digu demorarik eman galdetzeko, beti dago ez da topiko hori idazketan, fikzioa idatzi ezin duzunean, zeure bizitzari buruz hitz egin dezakezula, errazagoa dela, ez da? Luis Landerok adibidez dauka bere novela autobiografiko bat horrela hasten dela, bera dago idazten fikziozko novela bat, eta krisian dago ezin du jarraitu. Beraz pentsatzen du, neure buruari buruz hitz egingo dut, neure bizitzari buruz, ezta? Baina, klaro, adibidez daukagu autofikzioa, ezta? Hor, oso ondo hauta dezakezu zer kontatzen duzun eta zer ez, eta gero fikzioaren mozorroa jar dezakezu, zeure burua babesteko ez da, edo gehiegi, zeure burua gehiegi ez aurkezteko ez da. Eta niri burura etorretzen zaizkit idazle gizonezko asko, autofikzioa behin eta berriz idazten dutenak, eta neu ere adibidez kokoteraino nago. Ikuspuntu berdina, bera errepikatzen duten idazle hauetaz, ez da? Baina hori ez da kritikatzen neurri berdina, ez da? Duela gutxi irakurri dut ni Egnoren La escritura como un cuchillo, bere metodoaz, eta nago maite minduta liburu horretaz, eta adibidez, klaro, berak proposatzen du autobiografia hutsa deitzen dio, uste dut, beste modu bat autobiografia hitz egiteko, osea, ustutzen du bere bizitza, eta gainera lotzen du, ez da, gertakizun soziologikoekin esaten duzu, emakume honek zelako dokumentazio lana egiten du, hori danago, bueno, goratzeko edo ekartzeko literaturara, ez da. Orduan, bueno, iruditzen zait hor dagoela, ez dakit. Eta gero bebai, esango nuke, lehen Karmelek esan du emakumeok, bueno, egiten dituzten gauza gero, eta adibide bat izan daiteke Miren Agurmeabe. Miren Agurmeabek idatzi zuenean kristalesko begi bat, edo begia, zela da, kristalesko begi bat, ez da? Begi bat. Nigo goratzen naiz inguruan idazle batzuei ere entzun niela, hau, un poco, bueno, claro, ya, Miren Agurmeabe, zeukan izen bat, orduan, ez dakizu, hau txikiarekin. Gaur egun horiek daude baloratzen Miren Agurmeaberen lana, eta gerora hortik egin duena, ez da? Orduan, esan nahi dut, hor iruditzen zait, bueno, horrekin igual, bukatuko nuke, ez da? Osea, badagoela, ja, bale, osea, egin zuen hori, adibidez, honek, ez da? Baina gero hortik, ze gehiago egin du, eta, osea, esan nahi dut, bai, nik uste dut gutxinaka ulertzen dugula
gehiago, ez da, literatura hori, eta bai, eta nik ez dugu oso pozik nago, eta euskal literaturan, klaro, badaude adibide batzuk oso interesgarriak, ez da? Adibidez gaurre aipatu dutena hori Eider Rodriguezen eraikuntzarako material, ez da? Ja bere autobiografia hor, venga, hau naiz ni eta hau zen ireita. Pentsatu nahi duzuena, eta esango nuke harrera oso positiboa izan dela. Gero, ez dakit literaturari buruz zer esango duen jendea, berdin dit, kritikariek ze esango duzuen, baina liburu moduan izan da, zenbat jenderi intzun dionik, zen orduan, norbaitek hitz egitea, alkoholismoaz, eta ez dakiz, eta orduan, bueno, eta hori ja da, taka, ez da, eskutatu gabe. Eta berak ere, eukiduen, autore moduan, eukiduen jarrera, goratzen ez hasieran esan zuen nien naiz joango literatur taldetara, esaten zuela Eiderrek, liburua hor dago, nahikoa da, eta orain badoa, posi dago, bueno, posi dago dinot ikusi duelako jendea prest dagoela horretaz hitz egiteko, dagoela ekarpen bat egiten, orduan, hori ere aztertu genezak, ez bakarri liburu bera, egilea eta irakurleen aldetik ere zenolako bilakaera auki dezaken liburu batek urte batean, edo bitan, oso denbora gutxian. Interesgarria. Bukatzeko, Godarden esaldi hori esaten duena, ez dela importantea nondik lapurtzen duzun, izan daiteke zure bizitzatik, kanpotik, baizik eta nora eramaten duzun lapurtutako hori, ez? Niretzat ez da importantea nondik hartzen duzun hori, berdin da zure esperientzia pertsonal bat izan, zure lagun batena, ikusi duzuna pelikula batean, edozen lekutatik lapurtu dezakezu, baina importantea da zer egiten duzun horrekin, nora eramaten duzun, ez? Eta orduan dena da zilegi, kontatu dezaken nire bizitza, baina nola eta zertarako eta horrekin zer kontatzeko, ez? Hori. Bueno, honekin bukatuko dugu Aitak, Amak eta beste genealogiak lehenengo simposioa. Zinez, mila esker zuen parte hartzeagatik, oso interesgarria izan da. Eta, bueno, beste batera arte. Mila esker.